Bueno, urriaren 14, barikua, egun gritxue, goiza da, eta euri piti matein dau lanbarra. Goizan dirik ez, baina, bueno, bintzete dana umeltzeko apurbet, ba, ondo. Ia gaurkoan zer dauen. Gaur lagundu eta gatoz, ia honek, suerte hona. Bai. Hementxe txikitsu bat, hau bizarko. Bueno, hementxe bat, eta hortxe beste bat, politek. Eta hemen familia berekoa. Txapela jatze? Bai, bueno, hemen apurre janda, zera bariek edo, baina politek. Edo korsua? Ez, topentan, Ez? ez, bariek izangoa. Bueno, azkenien gure laguntzaile zeu zer topo edo, zeu zer topo edo. Bueno, eta... Eta hemen, zera, topeuz, bai, batzuk. Eta gehiago? Eta gehiago, bai. Behitu ondo, igual gehiago gongo data. Behitu, ze politxe. Beste bikotetxu bet. Oso politxek. Eta amaitzeko, beste elegante bat. Bueno, eta hau da, azken amaitza. 720 gramo. Nahiko ondo. Politxek, sinjo-sinjoak, erto. Venga, urrengo bate arte.